Astiro, oso ondo. Txalo eroan eskatilentzat. Tipi tapa. Aupa, isorreta. Isorretan be. Hortuko garata, bai? Kontuz, Furgonetan atzendik danok. Eta alba da, bastor batetik, Tipi tapa. Pelik atatzeko. Aupa. Templau, Dantzarize. Eskerrik asko dantzarize ire. Aupa neskatila, gora lekukue. Gora lekukue eta herribarre aztegizen. Hore, aupa isorreta. Aupa zue. Aupa geue, txalo bero bat, geue kuentzat. Hone paionek, beti korrikan pa. Tipi tapat. Aupa zuek, antara eusko pontzikotik, Hartu lekukue gora, astinduko, eta gana azken korrika, venga. Tipi tapat.